Eusko Jaurlaritzak eta Elgoibarko Makina Erremintaren Institutuak lankidetza hitzarmena berritu dute alor sozioekonomikoan euskararen erabilera areagotzeko hainbat ekintza partekatzeko asmoarekin. Hitzarmen hau Lourdes Auzmendi Eusko Jaurlaritzako Kultura Saileko Hizkuntza Politikarako Sailburuordeak eta Joxan Egaña IMH Fundazioko zuzendari kudeatzaileak sinatu dute. Protokolo aurrekoa 2006an sinatzen genuen eta ibilbide positibo eman izan duela, hor da hoz gertu aldi 30 bost aldiz egin degulaia. Hor dago baita ere, egin izan dugun pruebak sailburuordetzatik proposatutako proba batzuk ere bai, bikain gestionatzeko, euskarak kudeatzeko sistemakin esate bateako, hor eskertzen dugu sailburuordetzari berriro konfiantza duela gugan. Euskarak gure enpresei balio erantzia ematen die, eta uste dugu euskal enpresek ekarpen handia egin dezaketela lan munduan euskara gehiago erabiliz, euskal gizartea bertara eginagoa eta kohesionatuagoa izan dadin, baita hizkuntzari dagokionean ere. Esan bezala, aurrerantzean ere, lankidetza giro honetan jarraitu nahi dugu, enpresek euskara beren lantokietan integratu eta erabiltzeko egiten duten ahaleginari gure bermea eta laguntza emanez. Espero dugu, halaber, IMH-rekin berritu dugun lankidetza hitzarmen honek fruitu oparoak ematea, seguru nago borondate hau daukagulako guztiok ere. Honela, IMH-ko 30 mintegia beste 2 urtez antolatuko du, glosategi terminologikoa elikatuz. Honetaz gain, Jaurlaritzak sortuko dituen erreminta edo baliabideen probatzailea izango da eta beste eragile batzuekin elkarlanean arituko da egun lana egiten duten langileentzako euskarazko zerbitzu eta formazioaren eskaria eta eskaintza sustatzeko. Hitzarmena sinatu ondoren, sailburuordetzak IMH eta Makina Erremintaren Museoko instalakuntzak bisitatu zituen.